festarik festaraino, bileraz bilera ibili dela uste dut, erantzun bat eta kolektiboki pandemiaren kalteak murrizteko lanean, sareak eraikitzeko lanean, eta benetan pare bat pertsonari eta pare bat helduri nahiko lezio emateko moduan ibili dela esanen nuke gazte asko. Lehenengo horri ikusi genuen gabezia edo zen, beharko zela, batez ere hirugarren adinekoek, beharko zutela eta zaurgarriek laguntza erosketak etxera hurbiltzeko. Orduan, eskaintza horren antolaketan hasi ginen, eta gerora hasi ziren azaltzen bestelako... Bestelan talde batzuk. Hori da. Bai. Eta batez ere, zen lehenengo bolondrez area egitearena ere, egun horretan bertan egin genuen portalada bat, deustuguneka, kuadraka horrela banatu eta portalada bat eta hortik bolondresak eta erosketak egiteko zure gunean, bakoitzak zeukan bere gunea eta erosketa egin behar zuen zure gunekoa. Eta gero, bueno, jalan taldeak, txakurra paseatu, zarama, mintza praktikak euskeraz oso garrantzitsua, bada ez dela kopiaz ikasle zeukatela euskara etxean, gurasoen gandik edo, eta online euskara, Bai, oso guapo. Babes sozioekonomikoa emateko... Eta gero bulego sozial modukoa, porque gero ja krisi ekonomia. Uribarrin ere horrela egin zegoen. Uribarrin zegoen WhatsApp talde bat bakarrik, eta bueno, hor botatzen zen bezakit, Zurbaranen edo Zumaia kalean behar da norbait erosketak egiteko. Eta bueno, zazen inmediato, arroio, beste pertsona bat erantzuten zuen, eta ba, ni presunago, tal, eta horrela funtzeratzen genuen. Nire ustez ez gea individualistak, ikusi behar dituzu sortzen ditugu mugimenduak, eta ez dakit, nire ustez gaur egungo gizartea oso individualista dela. Eta gazteok egin behar dugun zerbait dela, nik uste dut, individualismo egin du. Erreparatu behar baitiogu, gazteek antolatu dituzten erantzun kolektiborako erraminta guzti horiei, sare guzti horiei, benetan jendarte guztiaren aldeko, edo, bueno, zaurgarrien agertu diren pertsona horien ganako elkartasunaz bete diren gazte talde guzti horiei. Antolatu ginen, ikusi genuen oso argi gazteok batez ere, beharrezkoa zela horrelako egoera batean elkartzea eta behar zuen jendeari laguntzea, eta uste dut hori badela seinale bat, badagola behintzat gazte oso ere musabal bat, kontzientzia kolektibo handia daukan. Bai. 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 Bai.